Etxe bizitza larrialdia da 2025ko Euskal Herria alderik alde ardazten duen krisirik sakonenetakoa. Mikel, etxe bizitza duintasunaren aterpe da eta aterpea galtzean gizarte bazterkeriarako amiltzea lasterragotzen da. Eusko Jaurlaritzaren soziometroaren arabera etxe bizitza da, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako herritarren kezka iturri nagusia, baita iraileko EITB Fokusen arabera ere, urteko bigarren hiruhilekoan etxe bizitzaren prezioa 12% garestitu da, Hego Euskal Herrian, eta markak kostaldean hautsi dituzte. Igiezin jabetzako artekarien Gipuzkoako elkargo ofizialaren arabera, Donostian, metro kuadroa 5.869 euroan dago. Etxeak eraiki eta eraikiari dira, zebra etxez, bete zaigu paisajea, baina askatu beharrean, katramilatsuagoa da egunetik egunera etxe bizitzaren korapiloa. Gaur liburu bat izpide hartuta gatoz, etxearen korapiloan nola askatu, etxe bizitza politika justurako gakoak. Unai Fernandez de Betoño, EHUko irigintza eta lurralde antolamenduko irakasle agregatuaren ikerlana da, Udako Euskal Unibertsitatearen eta Iparregoa Fundazioaren eskutik alderatu du, eta 30 proposamen zehatz bildu ditu, irauli ezina dirudien sistema pragmatismoz iraultzeko. Gasteizko gure etxean da Unai Fernandez de Betoño, kaixo egunon. Kaixo egunon, zer moduz? Esan etxe asko ditugu Euskadi Irratian, Unai, ondo zaude? Oso ondo. Bai. Zure liburutik mailegoen hartu ditugu bi metafora hauek. Etxe bizitzaren krisia zer da? Poliedroa da? Elkarri lotutako hainbat aurpegi dituen gorputz geometrikoa da? Edo arimataza kaotikoa? Segurazki bietatik izango du. Poliedroarena niri gustatzen zaite metafora hori, zeren azkenean, erakusten dezu, alde asko dituela arazoak, eta zentzu horretan soluzio asko behar dituela, eta nik liburuan saiatu izan naiz soluzio hoiek ematen, aipatu dituzuen bezala 30 soluzio ematen, 30 proposamen ematen, banatu izan ditute 3 gai nagusitan, ez da, politikoak, ekonomikoak eta sozialak, pixkate sailkapen klasiko bat eginez, eta zentzu horretan saiatu izan naiz dekalogo bat ematen etxe bizitza gehiago lortze aldera, alegia eskaintza soluzionatze aldera, etxe bizitza merkeagoak lortze aldera, beste dekalogotxo bat, eta beste dekalogotxo bat etxe bizitzaren alorrean ziurtasun gehiago edukitze aldera. Hori batez ere maizterrengan pentsatuz, ezta? Beraz, poliedroaren alde guztiak ikutu behar dira aldi berean, alegia neurri guztiak hartu behar dira aldi berean, gutxi gora bera, hau pixka bat osasunean bezala, hartu dezakezu pilula bat, konpontzen dizuna min bat, baino behar bada sortzen dizu beste arazo bat urdailean, eta zentzu horretan hartu behar dira hemen pilula bat baino gehiago aldi berean, eta gero modu iraunkorrean hartu behar dira, epe luzez hartu behar dira. Krisia zer da, etxe bizitzarena edo etxearena, zebiak alabiak ageri dira zure ikerketaren izenburu eta azpitituluan, etxearen korapiloa eta etxe bizitza politika, bereizketarik egiten alduzuzuk? Nik ulertzen dut sinonimo direla, eta zentzu horretan berdin-berdin tratatzen dut etxea eta etxe bizitza. Behar bada izan ditzakete halako ñabardura batzuk euskararen ikuspegitik, baina nik uste sinonimo direla. Eta nik uste dut beste sinonimo bat, ikusi diote etxe bizitzari erabili izan dudana beste metafora bat egiteko, eta da bizitzaren sinonimo ere badela euskaraz, ezta? Bizitza, beste hizkuntza batzuetan baditu euskaraz daukan adiera berdina, baina euskaraz gainera etxe bizitzaren sinonimoa ere bada, ezta? Ez da hainbeste erabiltzen, baina, esaten da batzuetan, eraikin horretan 3 bizitza daude, ezta? Eta zentzu horretan iruditu zaite, etxe bizitzarik ez daukanak, ez daukala bizitzarik, ezta? Eta liburuaren helburua da, hain zuzen ere, giltzak ematea, beste metafora bat erabiltzen, giltzak ematea, etxe bizitza eta bizitza sinonimoak izan daitezen errealitatean ere, ezta? Atarikoan ohartarazi duzu, ikerlanaren bulkada ez dela soilik pedagogikoa edo kritikoa, ideologikoa ere badela, ez dela neutrala eta ez duela hala izateko asmorik. Zergatik nabarmendu duzu hori? Zergatik ikusi duzu beharra disclaimer hori egiteko? Iruditzen zaidalako, gaur-gaurkoz, neurri asko, erabaki asko hartzen ditugula neutraltzat, ezta? Nola duela urte askotik ona hartzen diren, ja normalizatu egin ditugu, eta zentzu horretan iruditzen zaite neutrala egotea, halako arazo batean non desoreka oso handiak dauden, alegia batzuk oso gaizki pasatzen ari dira eta beste batzuk diru asko egiten ari dira, eta zentzu horretan neutrala izatea halako egoera batean beti mesede egiten diola boterean daudenei, ezta? Nik batez ere dirua egiten ari direnak kasu hontan,
bueno, 3 agente aipatzeagatik nagusiak izan daitezke sustatzaileak, izan daitezke bankuak, eta izan daitezke, azken 10 urtetan agertu izan diren inbertitzaileak, etxebizitzak erosten dituztenak ez bizitzeko baizik eta inbertsio moduan, ezta? Beti egon izan da halako etxebizitza inbertsio moduan ulertzeko joera hori, baina azken 10 urtetan asko areagotu da, eta nik uste, bueno, egoera horren aurrean ezin garela neutral egon, eta zentzu horretan salatu egin behar dena hartzen diren zenbait erabakik daukatelako gero ora ondorio asko gizartearen gehiengoan, eta ikusten dugu, bueno, nola areagotu den, zuek aipatu dituzue, azken inkesta horiek, nola herritarrak konturatzen ari diren, benetan oso arazo handia daukagula esku artean etxebizitzarekin. Egia da, etxebizitza kontu neutraltzat dugula, naturaltzat, gravitatea edo kimika analitikoa bezen objektiboa, pentsatzen dugu indarrean den eredua horrela dela, horrela delako. Hori alda sistemak egin digun golik handiena? Bueno, bada, bai, nik uste gaur-gaurkoz, Mendebalde osoan eta bereziki Euskal Herrian esango nuke, sustatzen direla batez ere etxebizitza libreak, merkatu libreko etxebizitzak, gero babes publikoko batzuk egiten ditugu, ezta, kopuru txikiago batean, eta gero arazo sozioekonomiko handiak dituztenentzat prestazio batzuk ematen ditugu, ezta. Batez ere eskema hori daukagu indarrean Euskal Herrian eta ematen du naturala dela. Nik uste hainbeste sustatzearen etxebizitza librearena aspalditik datorkigula, 1980 inguruan hasi zen segurazki edo indartu egin zen neoliberalismoa dei dezakegun joera horren ondorioz, horre mundu bankuak esan zuen privatizatu egin behar zirela etxebizitza parke publikoak, eta baita ere desregulatu egin behar zirela alokairuak, ezta? Ordura arte leku askotan indefinituak ziren, alegia betirako ziren, eta orduz geroztik definituak dira, edo epe laburra edo mugatua daukate. Eta zentzu horretan, inertzia hoiekin jarraitzen dugu gaur arte, eta hainbeste inertziarekin jarraitzen dugu, ezen iruditzen zaigula hori dala normala, ezta? Alokairu bat izatea hemendik 5 urtera begira bakarrik, edo ez egotea apenas etxebizitza parke publikorik, ezta? Lehen etxebizitzaren krisia forma geometriko batekin alderatu dugu, eta zu tetraedro bat zara, Unai? Batetik, 1977an jaiotako Gasteiztarra, Unai Fernandez de Betoño Sáenz de la Cuesta, ez zinera barragoarra, zure aurpegietako bat, Unai herritarra, gero dago Unai tasatzailea, hori ere bizi da zure baitan, politikaria ere bai, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkide eta Gasteizen zinegotzi izandakoa, eta Unai irakaslea, 4. aldea hori litzateke, Euskal Herriko Unibertsitatean. Ze Unaik idatzi du liburu hau? Bueno, tetraedro osoak idatziko zuen, imaginatzen dute, nik uste iturri horietatik edan dudala, aitortzen dut hasieran, eta hortik edan dut, azteko, eta satzailea izan naiz, horrek esan nahi du, ni izan naizela, etxe bizitzaren merkatu honen zera kate osoan egon izan den, zera puntutxo bat, alegia, hipoteka bat eskatzen duzunean, badekizue, eta satzaile batek esan behar duela zenbat balio duen etxe bizitza horrek, eta horren arabera ematen dizu hipoteka bat edo beste bat bankuak, ezta? Claro, hor ikusi ditut gauza asko, ikusi ditut zer nolako interesak egon izan diren, esate baterako adreioaren burbuiak estanda egin baino lehen eta estanda egin ondoren, nola aldatu diren presioak, ezta? Eta zentzu horretan hortik edan dut. Eta gero noski, politikan ikusi izan dut, oposizio batean, minorian, eta gero beste oposizio batean, baino akordioetara iristeko aukerarekin nola aldeatzen diren posizioak, nola batzuetan ematen zaion, ez dakit, garrantzi gehiago sustatzaileak eta bankuak eta lasai egoteari eta beste batzutan gehiago pentsatzen da herritarrengan, nik uste beti pentsatu beharko genukela herritarrengan, eta gero akademian noski ikusi dut hirigintzan funtsezkoa dala etxe bizitzaren arazoa. Hain zuzen ere, 4 urtez politikan egon ondoren itzuli naiz unibertsitatera, eta ikusten dut esate baterako, gazteak oso adi jartzen direla etxe bizitza gaia aipatzen dezunean, ezta? Nik uste behaiek ere ikusten dute arazo bat bizi dutela eta biziko dutela, eta zentzu horretan uste zerbait egin behar dela. Liburuan bertan nabarmendu duzu onaino ekarri gaituzten gaiztakeri asko ikusi dituzula etxe bizitzaren alorrean, tasatzaile zinela, oraintxe bertan ere esan duzu, sistema horretako engranajean bazeundela nolabait, zure ibilbidaren zeunetan jabetu zinen aurrean genuena, aurrean duguna, etzegoela ongi eta aldatu beharra dagoela? Bueno, nik uste, egoera kaskartu denean, ezta? Nik uste azken 5-6 urteetan egoera desente kaskartu da,
eta ja azken 2 urtetan, bueno, gertatzen ari dena oso larria da, zeren esate baterako, alokairuak igo dira 127 azken 7 urteetan, eta gure soldatak bakarrik igo dira 117, ezta? Beraz hor, esate baterako, maizterrak alokairuan daudenak pobretu egin dira 110 azken 7 urteetan. Beraz, bueno, hori da datu bakar bat, liburuan datu gehiegi daude behar bada, eta datu gehiegi eman daitezke etxebizitzaren alorrean, baina niretzat datu hori oso funtsezkoa da. Alegia, gero eta dekalaje handiagoa dago gure soldaten igoeren eta alokairu prezioaren igoeren artean. Eta beraz, alokairuean daudenak oso gaizki pasatzen ari dira. Eta bestetik, lehen aldiz etxebizitza bat erostera ere, aspiratzen dutenek gero eta zailago daukate, prezioak gero eta altuagoak daudelako. Aipatu dituzue lehen kostaldeko prezioak, baina nik uste EAE osoan eta Hego Euskal Herri osoan gainditu egin direla lehen aldiz uda honetan, 2008 baino lehenagoko prezioak, ez da? Beraz, egoera, benetan larritu eginda oraindik gehiago azken urteetan. Unai, gero sektore pribatutik unibertsitatera egin zenuen 2005ean, hirigintza irakasle izateko, eta handik politikarako jauzia. Zergatik? Oso lotuta dago, esan nahi dute politika dator polisetik, polisarekin lotura daukaten gauza guztiekin, eta hori hirigintza da hain zuzen ere politika, ez da? Hirigintzan hartzen dezun erabaki bakoitzak lotura bat dauka, eragin bat dauka gure eguneroko bizitzan, ez da berdina mugikortasun pribatua sustatzea edo mugikortasun kolektiboa, horren atzean ere badago ideologia, eta nik uste nahiko modu naturalean saltatu dudala batetik bestera, eta nik uste jarraitzen dudala bietan, esan nahi dute oso lotuta daudelako bi eremuak nire ustez. Eta ben politika instituzionala utzita, zuk ze gogoeta egiten duzu, ze etxebizitzaren hoiena gobernatzeko aleginean, herritar soilok inpresioa dugu udal zein nazio erakundeek aurrean Goliat mendera ezin bat dutela, saiatuta ere zinezkoa dela benetan erraldoia mendean hartzea, ez dakitzuk ere bizi izan ote duzun, nahi eta ezin hori etxebizitzaren munstruaren aurrean. Bai, jakina, Goliat batzuk badaude, eta azken 10 urtetan Goliat gehiago sortu dira, nik uste putrefuntsak direla Goliat horren, ez dakit irudirik oberena, baino putrefuntz horiek loditu egin dira edo Goliat bilakatu dira emantzaielako jateko, ez da? Orduan nik uste dut iritsi garela egoera batera, ondorio batzuetara, zera erabaki politiko batzuen ondorioz, eta zentzu berean, uste buelta emandakiokela. Nik uste ikusi behar dugula, etxebizitzaren alorrean egia da arazo global bat dagoela, mendebaldean, baina badaude herrialde batzuk ez daudenak hain gaizki, gu bezain beste, ezta? Eta esate baterako nik aipatzen ditut etengabe liburuan Austria, Herbehereak eta Danimarka, bertan egia da etxebizitza ez dagoela askoz ere merkeago, zerbait merkeago dago, baina gainera soldatak altuagoak dira. Eta beraz, lehen aipatzen nuen dekalaje hori soldata eta etxebizitzaren artean, alegia herritarrek egin behar duten esfortzua, han txikiagoa da, eta nik uste aztertu behar dela, zer dauden beraiek eskaintzen, guk eskaintzen ez duguna, ezta? Eta hau zergatik gertatu da, Unai? Lehen aipatu dute neoliberalismoa, horregon ziren zenbait ideia mendebaldean garatu egin zirenak, esate baterako Thatcherrek erresuma batuan, 1980an atera zuen lege bat saltzeko etxebizitza publikoak. Eta saldu ziren 5 milioitik 3 milioi edo urte gutxitan. Claro, hemen Espainiar estatuan eta Hego Euskal Herrian etzen hori beharrezkoa izan, zeren eta Frankok sartu zuen dirutza publiko bat etxebizitza babestuak eginez, baina automatikoki deskalifikatzen zirenak eta beraz libre bilakatzen zirenak, ezta? Aipatu behar da esate baterako 1960an Hego Euskal Herrian erdia bizi zela alokairuan eta erdia jabegoko etxe batean, eta 20 urte ondoren bakarrik, EAen, eta Euskal Herri osoan, bakarrik bizi zela ja 115 alokairuan. Beraz, hor atzean, egonda erabaki politiko bat, eta gogoan hartu behar da, Frankoren etxebizitza ministroak, Arrese Bilbotarrak eta falangistak esan zuena, ez dugu Espainia bat proletarioena nahi, baizik eta propietarioena, ez gintuzten jare nahi, baizik eta jabe. Beraz, nik uste politika horrek oso ondo funtzionatu duela, eta jarraitzen dugu ere politika inmobiliarioa egiten etxebizitza politika baino. Zer esan nahi dut horrekin? Jarraitzen dugula saiatzen etxebizitzen prezioek gora egin dezaten etengabe. Alegia, etxebizitzaren balioa berbalorizatzen.
hori etxe bizitza merkatura iritsi den batentzat ez da txarra behar bada, baina lehen aldiz sartu nahi direnentzat eta alokairuan bizi direnentzat gero eta gehiago direnak, ustet oso egoera kaskarra dela, eta horregatik heldu gara gaur egungo egoera honetara. Korapiloa askatu horretik jakin nahi dugu nola ez den askatu behar, zure ustez, korapilo hori. Prezioak merketzeko modu bakarra eskaintza handitzea dela nabarmentzen dute etengabe eraikuntza patronaletik, eta gizartean ere nahikoa zabaldua dagoen ideia edo iritzi korrontea da hori, ezta? Behar dela 60ko hamarkadan egin zen bezala, etxeak eraiki, zenbat eta eskaintza zabalagoa izan, prezioak merkatu egingo direla. Zuk nola ikusten duzu hori? Bueno, ni ados nago etxe bizitzaren eskaintza handitu egin behar dela, baina ñabardura garrantzitsu batzuk egin behar dira. Behar den eskaintza, behar bada, ez da edozein etxe bizitzarena, nire ustez arazoa ez da konponduko etxe bizitza libre gehiago eginez, gero esango nuke baitare, eraiki beharko dela zenbait kasutan, baina kontu zibili behar garela, kontuan izan behar dugula baitare, larrialdi klimatiko batean gaudela eta zentzu horretan ezin dugula 2008ko adreibaren burbuila baino lehenago bezala eraiki, eta niko hemen proposatzen duana da gehiago saiatzea konpontzen hiriak barrutik eta birdensifikazio operazioak egiten. Zer esan nahi du horrek? Bueno, gure hirietan utxune batzuk egiten joan izan gara, eta hoietan behar bada zerbait gehiago eraiki daitekela. Horren adibideak badaude, esate baterako Gasteizko adibide handi bat jartzen dut, non 11.000 etxe bizitza berri egingo diren, baina lurzoru gehiago konsumitu gabe. Beraz, nik uste horrelako operazioak interesgarriak direla, gehiago eraiki daitekela puntu batzuetan, baino aurreko hamarraldietako arazoak konpontzen, ezta? Eta ez zoru gehiago konsumitzen. Eta gero, batez ere nik hori esango nuke, eta gero esango nuke baita ere, eskaintza handitzeko modu bakarra ez dala eraikitzea. Hori ere oso kontuan izan behar da. Alegia, behar ditugun etxe asko jada eraikita daudela. Eta ja, esango nuke, nire ustez, lehen aipatu Danimarka, Herbehereak eta Austria, zer egiten ari diren eta ze eskaintzen ari diren guk eskaintzen ez duguna, hor aipatu behar da alokairu soziala, ezta? Zer da alokairu soziala? Bada, alokairu mota bat non maizterrak ez duen ordaindu behar bere soldataren 130 baino gehiago. Eta nik uste hori da falta zaiguna batez ere Hego Euskal Herrian. Hemen ez gara iristen etxebizitza guztien 2,5%era alokairu sozialarena, eta Europan batez bestekoa hori 4 aldiz edo 5 aldiz da. Zentzu horretan, uste dut hori falta zaiguna, eta aipatzen ari naizen eskaintza handitu behar dela, nire ustez handitu behar dugun eskaintza da alokairu sozialeko etxe bizitzena, alegia etxe mota bat, merkea eta iraunkorra. Hor intziditu behar da. Beraz, ñabardura horiek garrantzitsuak dira. Behar dugu etxe mota hori, behar dugu eraiki, baina beste modu batean, eta hori da nire ustez bi ñabardura garrantzitsuenak, eta gero alokairu sozialeko etxe asko jada eraikita daudela eta hutsik daudela, ezta? Beste erabilera batzuetan. Alokairu sozialeko etxe bizitzak zu nola ulertzen dituzu, ze bizimodu eredu horren ideia zehatza orokortu da iruditeria kolektiboan, erakundetatik ere ala sustatu dute, alegia diru sarrera baxuak dituztenentzako edo gazte hasiberrientzako bizi aukera merkeak. Nolako alokairu soziala nahi zenuke zuk orokortu gizartean? Ni gustatuko litzaidake unibertsala izatea. Eta zentzu horretan, zuk esan bezala, gaur-gaurkoz behar bada horrela ulertzen dugu oso kolektibo jakin batzuetarako etxe motak direla, baina nik uste helburua izan beharko litzatekela unibertsala izatea, eta horren adibide da Viena, ezta? Vienan klase ertainak ere bizi dira alokairuan, batzuk ezta, nahi dutenak. Ni zentzu horretan nik uste diversifikatu egin behar dugula gure eskaintza, zentzu horretan alokairu sozial gehiago behar dugula, eta horrela herritarrek askatasunez aukeratu ahal izango dut, ezta? Egia esan, Hego Euskal Herrian oraintxe bertan, ematen badiazu aukeratzeko alokairu librea eta etxe bat erosi, prezio antzerakoagatik denok nahiago dugu erosi, ezta? Eta jabegoan eduki etxe bat. Karo, lortu behar dena da, askoz merkeagoa izatea alokairua, eta oraintxe bertan, EAen esate baterako alokairu soziala batez beste dago 260 eurotan hilabetean. Karo, ematen badiazu ja aukeratzeko 260 euro hilabetean edo 1.200 euro alokairu zea librean, pues igual, edo hipoteka bat ordaindu hilabetero, igual ja nere aukera izan daiteke igual alokairu soziala, naiz eta nere soldata ona izan. Orduan, horrela gehiago bidaiatu ahal izango nuke, ez dakit bikotekidearekin beste gauza batzuk, egin, edo familiarekin, eta zentzu horretan, nik uste, askatasunez aukeratzea da helburua, herritarrek askatasunez aukeratzea ze etxe mota bizi nahi duten, ikusi behar dugu hoberen dauden herrialdek zer egin duten, eta nik uste falta zaigula alokairu sozial gehiago egotea,
hori dalako eredu bat, merkea eta iraunkorra. Eta horrek ere, pentsatu behar dugu, oztuko lukeela gainerako merkatu librea. Ze azkenean sustatzaile pribatuek ikusten badute produkto bat, etxebizitza mota bat dagoela, askoz merkeagoa, iraunkorra, duina, kalitatezkoa, beraiek ere haien prezioak jaitsi beharko dituzte, bestela ez dute salduko. Nik ez dut esaten orain, ezin direla egin etxe libreak, edo ez dire deno joan behar garela alokairu sozialera, baina nik uste gehiago egon behar dela askatasunez aukeratu alizateko. Eta nondik hasi, eraikitakoa deseraikitzen, zuk irudikatzen duzun egoera horretara iristeko? Bueno, eskaintzari dagokionez lehen aipatu dut esate baterako birdensifikazioak nik uste eredu interesgarri bat da, ze birdensifikazioetan gainera sustatzaileak kapazak dira etxe sozial gehiago egiteko, diru gehiago irabazten dutelako, zergatik, normalean zoru artifizializatuan jada urbanizazioa eginda dago, gutxienez Gasteizko birdensifikazioaren kasuan, aipatzen duan liburuan hor ja urbanizazioa eginda zegoen, eta kasu horretan birdensifikaziotik ateratako 11.000 etxe horiek 100% izan da babes publikokoa, eta gainera udalari lagatu behar izan dioten derrigorrezko lagapena, hori irigintzan beti izaten da 1,15, ez da, irabazten den 1,15, kasu honetan izan da 1,76. Beraz, horrek erakusten du, kasu batzuetan oso lukratiboak direnean, sustatzaileek gehiago laga dezaketela, eta horrela alokairu sozial gehiago lortu daitekela. Eta gero esan dut baitare, jada eraikita daudela etxe asko, eta hoiek saiatu behar garela erakartzen alokairu sozialera. Aukera bat da, dirua daukaten udalek eros ditzakete eraikinak eta bertan alokairu sozialera berritu eta alokairu sozialera bideratu etxe hoiek, etxe hutsak mobilizatu behar ditugu, oraindik bauzkagu 40.000 etxebizitza huts baino gehiago EAen bakarrik, eta zentzu horretan, nik uste ja ez dut ulertzen, badaude oraindik udalerri batzuk, non ez dagoenez IBIaren errekargoa, ez da etxebizitza kanona, ez da? Eta zentzu horretan nik uste hor erabili behar dela makila eta baitare azenarioa bizigune bezalako programa bat izan daiteke, oso interesgarria ez da, gainera alokairu bat soziala eskaintzen duelako, baina makila ere erabili behar dugu. Esate baterako getxo batean, oaintxe bertan ez dago ez IBIaren errekargoa, eta ez da kanona ere, eta nik uste hori aldatu egin behar dela. Eta gero baita ere, dauzkagu tresna batzuk erabiltzen ez direna gehiegi, eta da lehentasunez erosteko aukera. Babes publikoko etxe bat saltzen den bakoitzean, Jaurlaritzak eman behar du, Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak eman behar dute baimena, ez da? Ze beraiek aukera daukate eroslearen posizioan jartzeko, eta hori oso gutxitan egikaritzen da, eta nire ustez, hor, behar bada ez dituzte tanak erosi behar, baina urtero planifikatu zitekeen zenbat erosi, eta zenbat bideratu hoietatik, erositako etxe hoietatik alokairu sozialera, ez da? Beraz, nik uste hor badaudela tresna batzuk gutxienez eskaintzari daukionez. Aipatu dituzu udalek zer egin dezaketen, gobernuek zer egin dezaketen, eraikuntza enpresa handiek eta banketxek ze egiteko dute marrazten ari zaren eraldaketa honetan? Nik uste hor behaien laguntza behar da kolaborazio publiko-pribatua, baina behar dira baitare hor minimo batzuk eskatu, ezta? Nik uste kolaborazio publiko-pribatuan beharko dela esan jabegoa publiko mantendu behar dela, ezta? Eta zentzu horretan, egin izan dira horrelako operazio mistoak, baina orain Jaurlaritza esatu baterako ematen ari da dirua sustatzaile pribatuei, beraien etxeak 50 urte alokairuan jartzeko, ematen dizkie 55.000 euro etxe bakoitzagatik, arazoa da, 50 urte horiek ematen du oso luzea dela, baina pasatzen dira, eta gero itzultzen dira haien eskuetara eta egin dezaketen nahi dutena. Nik uste hor, jarri barkola dilitzatekela marra gorri bat, eta da jabegoa publikoa izan behar dela, ezta? Eta gero, hitz egin behar da baita ere espekulazioaz, ezta? Sustatzaile guztiek ez dute espekulatzen, baina askok bai. Zer da espekulatzea? Kasu honetan, eta kasu guztietan da artifizialki igoaraztea zerbaiten prezioa, ezta? Eta etxebizitzaren alorrean gertatzen da. Askotan sustatzaile batek hasten du promozio bat hiri batean, eta orduan beste bat baldin badauka, itxaroten du lehenengoa saldu arte, bigarrena hasteko, ezta? Eta hori ere normaltzat jotzen dugu, baina ez daude betetzen hirigintza planek esartzen dituzten epeak.
eta horrek ere igoarazten du etxebizitzaren prezioa, eta nik uste hor ere neurriak hartu beharko liratekela. Esate baterako automatikoki desklasifikatzea zoruak ez baldin badira urbanizatzen epe jakin batean. Hori Nafarroan antzeko figura bat dago udalerriz gaindiko lurralde plan sektorialetan iraungi daitezkela ez baldin badira aurrera eramaten, eta hemen izan dezakete promozio bat geldirik 25 urtez, Gasteizen esate baterako, daude sektore batzuk 25 urtetan ez direnak urbanizatu eta eraiki. Orduan zentzu horretan espekulazioarekin ere egin daitezke gauzak, lurzorua ere saiatu beharko ginateke kontrolatzen administrazio publikoetatik hasieratik, prozesuaren hasieratik, ze horrazten da etxebizitzaren prezio altua, lurzoruaren prezioan, eta horreren egin daitezke zenbait kontu. Horrere tanteo eta erretraktoa erabilizitekeen udalek eta jaurlaritzak eta Nafarroko gobernuak lurzoru gehiago eskuratzeko. Ikuste hor, badudela zenbait ideia egoera hobetzeko. Ez zure bide horri aplikatuko balitz, ze petanon bideratuko litzateke egoera, eta aldiz, egungo ereduari eutxita, nolako etorkizuna aurreikus zenezake? Pizkate ausarta izateagatik, nik uste 10 urtetan bideratu daitekela egoera, baldin eta administrazio publikoek argi badaukate gure eskaintza diversifikatu behar dela, eta zentzu horretan alokairu sozialean gehiago inbertitu behar dela. Horretarako ere diru gehiago behar da. Baina aipatzen duana da baita ere gaur egun diru gehiago behar izateaz gain, inbertitzen dugun dirua beste modu batera inbertituko bagenu, diru gehiago izango genukela alokairu soziala sustatzeko, esate baterako. Oaintxe bertan EAen oraindik desgrabatzen dugu etxe bat erostearen truke, Espainiar Estatuko autonomia erkidego bakarra gara hori egiten duena, Nafarroan utzi zioten hori egiteari duela 7 urte, hor usten diogu errekaudatzeari 340 milioi euro urtero. Gero badaude beste neurri batzuk, oaintxe bertan atera du jaurlaritzak lerro bat abalak emateko 40 urtetik beherako gazte konbatxoen artean gaztei, etxebizitza bat eros dezaten, denok abalatuko diegu, aitak eta amak abalatu ordez, eta hor beste 154 milioi euro sartuko dira. Eta gero badaude prestazio ekonomiko batzuk, nik uste gehiegi permanente iraunkor bihurtu direnak, eta inkluso batzuk bikoiztuta daudenak, nik uste ez dala ulertzen Gaztelagun eta Emantzipa programen arteko ezberdintasuna, eta badirudi azkenean Gaztelagun atera zuela PSek, Emantzipa atera duela EAJak, eta pizkat bakoitzak publizitatzen duela bat, baina ikuste bikoiztuta daudela, eta zentzu horretan prestazioetan ere gastatzen ari gara gutxi gora bera 210 milioi euro urtean. Batzen baditu hiru zifra horiek 700 milioi eurotaz hitz egiten ari gara, nire ustez alokairu sozialera bideratu zitezkeenak, eta zentzu horretan, nik uste 10 urtetan ailegatu gintezkela gutxienez Europako batez bestekora, gutxi gora bera 10% dagoena. Esaio osoa egon gintezke etxearen korapiloan nola eskatu Unai Fernandez de Betoñoren ikerlan aletzen, interesadunari esango dugu liburua eskuragai dagoela, Unai, bidali aldiozu kopia bat, Denis Itxaso etxebizitza sailburuari edo Begoña Alfaro Nafarroko kontseilariari? Ez diet bidali, baina bidaliko diet, ideia ona. Unai Fernandez de Betoño Euskal Herriko Unibertsitatean irigintza eta lurralde antolamenduko irakasle agregatuaren ikerlana, Udako Euskal Unibertsitatearen eta Iparregoa Fundazioaren eskutik aleratu. Eskerrik asko, Unai. Eskerrik asko zuei.